Goazen hasiera liburuko 1 kapituluko 26 bertsora. Jainkoak esan zuen, egin dezagun gizakia, izan bedi gure irudiko, gure antzeko. Beste eliza batzuetan, gizadia sortu zuen jainko bakarra dago, diote, baina hemen, jainkoari gu deitzen zaio. Gu hitza pluralean erabiltzen da. Beraz, ez al du honek esan nahi gizateria sortu zuen jainkoa ez dela bakarra. Jainkoak esan zuen, egin dezagun gizakia. Bertso hau modu berean adierazten da Biblia idatzita dagoen hizkuntza guztietan. Jatorrizko Bibliatzat hartzen den hebrear Biblian ere, jainkoa ez da singularrean deskribatzen, baizik eta pluralean Elohim gisa. 27 bertsoa. Jainkoak, beraz, bere antzeko egin zuen gizakia, jainkoaren beraren irudira egin zuen, har eta eme egin zituen. Gizonezkoa eta emakumezkoa gu, esan zuen jainkoaren irudira sortu ziren. Gizonezkoa jainkoaren gizonezko irudira, eta emakumezkoa emakumezko irudira. Gizonezko irudia duen jainkoari, jainko aita deitzen diogu. Orduan, zer deitu beharko genioke jainkoaren emakumezko irudiari, jainko ama. Horregatik dio Galaziarrei 4. kapituluko 26. bertsikuluak. Bestea, ordea, libre dena, goiko Jerusalemen irudi da, eta bera da gure ama. Beraz, senideok, ez gara mirabearen seme-alaba, librearenak baizik. Bertso hauen bidez, argi ikus dezakegu nor gehiago dagoen han jainko aitaz gain. Jainko ama ere badela sinetsi behar dugu. Hau da jainkoaren nahia, Bibliako profeta guztiek lekukotzen dutena. Ez dugu inoiz ahaztu behar jainkoak jakinarazi zigula jainko ama eta jainko aita badaudela. Nor onartuko ditu jainkoak promesaren seme-alaba gisa? Promesaren seme-alaba gisa aitortuak izateko grazia jainko amagan fedea dutenei bakarrik emango zaie. Ez al zaigu hau Bibliaren amaieran ere agertzen? Ikus dezagun Apokalipsia 22. kapitulu, 17. bertsoa. Espirituak eta emazteak diote. Dakizuenez, espirituak jainkoaren gizon irudia ordezkatzen du, hau da, jainko aita. Gure aitaren emazte gaia gure ama da. Aita jainkoak eta ama jainkoak esaten dute. Espirituak eta emazteak diote, zatoz. Entzuten duenak ere esan beza, zatoz. Egarri dena betor, eta arbeza doan, nahi badu, biziaren ura. Jainko aitak eta amak bakarrik agintzen dute bizitzan. Eta jainkoak bakarrik eman diezaioke gizateriari bizitzaren ura doan. Hala ere, Bibliako 66 liburuen amaieran dagoen Apokalipsi liburuko azken kapitulua aztertzen dugunean nor agertuko da. Gizateria espiritu eta emazte gaiaren gana etorri behar dela esaten da, hau da, jainko aita eta amaren gana. Espirituak eta emazte gaiak argiki aldarrikatu zuten gizateriak benetan zeruko erreinura joan nahi badu, jainko amagan fedea izan behar duela. Mila esker.